Bapatean, istripua dator. Zer gertatu zen? Kamioi batek eta biok talka egin duen. Istripu oso larri bat izan zen, eta horrek eroan ninduen koma egoerara. Zein zan medikuen pronostikoa? Heldu eta hori, izan zen ebakuntza, hilalabiziko ebakuntza oso larri bat. Eta kontua da, gerora berez, edo, esnatu behar nintzela ez. Kontua da, ez nintzela esnatzen. Eta orduan, hor hasi ziren ja ikusten ez zelan eskaner baten eustien, eta zelan egoan burmuinean, oso zelan inflamazio oso potente bat, oso grabea, eta hori lehengo atakau behar zen, eta hori baretu behar zen, jakiteko zer gertatuko zen nigaz. Eta hori izan zen ikuste dut hasierako panorama, medikoen panorama. Esan ez, ez daki urtengo dan. Eta urteten bada, daukana buruan eukitata gero, ez dakigu zelan urtengo dan. Esan daigun, eta ez dakit zelan deitzen jako, baina estado vegetatibo. Moduko bat izan zen nire diagnostikoa. Bai. Eta horrazten daia, prozesu luze bat. Koma horretatik esnatzea lortzen duzu, zenbat astetara? 3 astez, uste dut 3 astez edo 3 aste eta piku, eta nik botan eban lehengo gauza izan zen, zelan nengoan gela ilun baten, piano baten kandelasko gaz, eta nik ezin eban pianoa jotera itxi. Eta gero egindako irakurketa batek dinoste, agian hori izan dela, bizirik mantendu ninduana, ez? Jarraitu behar neban ekinean pianoa joten eta horre gelditzeko. Esate izutenian istripua gertatu da, koman egon zara, ez zaude lanera itzultzeko moduan. Jabetzen zara, zure gorputza ze egoeratan dagoen konturatzen zara? Hor bai, esan egon guauane, joder. Bildur asko agertzen dira, galdera asko agertzen dira, ia ibiliko nintzen. Barriz, ia sotunik jarriko nintzen, egun ematen barriz. Gurpildun aulkian mugitzen zeinen, edo? Bai, mugitzen ustien. Nik enaukan indarrik gainera besoa eskaiolaekin, eta ezin eban zer mugitu, orduan bai oso dependiente esan nintzen. Tartea esango nuke, dakit hilabete bi izan ziren edo. 2 hilabete horiek gogoratza dituzu zure bizitzako momenturik ilunenak bezala? Nik uste iluntasuna etorri zala, gerora agertzen da, hori, nor zara, oin, zer itxiozu atzean, zer egin behar duzu bizitza barri bat edo lehengora bueltatzeko, nire asmoa lehengora bueltatzea, baina, klaro, ikusten duzu bestelako muga batzuk, lehen ezeunkanak. Harinago nekatzen naz, burua harinago nekatzen jat, informazioa prozesatzeko denbora gehiago behar dut, horregaitik horrazten da bestelako norbera ulertzeko prozesu bat. Memoriaren utxunean zure ozeanoa dara botatzeko zeure ahotik entzun nahi nituen hitz guztiak. Esango zenuke musikaren gatik hasi zarela berriz ere bizitzen? Uste bai izan dela hor, zer agertu da zala behar izan zanean, eta hori izan dela igual, hemen egotetik edo egotera mantendu nagoena. Berriz jaiozaren sentsazioa daukazu? Bai izan da aukera, bigarren aukera bat, sinistea horretan. Eta bai izan dela nik uste kontzientzia gehiagogaz bizitea, egunekoa, edo egunez egun. Agian lehen enintzen hain konstiente gauza txikien balioa eta egunerokotasunean zerk eroten dauen denporea, zerk merezi dauen, zerk ez. Eta nik uste dut bigarren aukera honek, berriz jaiotze honek,
Bai, horretan pentsetako aukera ondo estela.